gauza txarrak esateari, guk ez gaude batere alde horrelako egoeretan. Ez gaituzte tratatzen suabe kaletik joatea eta violentzia ikustea da grabe etxetik atera nahi dut, nik beldurrik sentitu gabe. Kontrola golpetaiana jasotzen ditu oso gazteka herrian bortxaketak, odoletan gutxiak aurrean izan duguna, hori guztia ez dugu maitea guztia gertatzen da, eta gainera etzen gaituzte. Entzun gaitzaten gurean, nesken hauts berriak, zorrinen oiuz, hariko gara lukatan aitu arte, segi borrokan, tamaitu arte, segi borrokan. 2017an, 40 kasu ez da gutxi ubeldura gorputzean, izan dira oso berezi esia jarri digute, atarako gaituzte ezi guztia pasatu arren, hori ez du inor merezi. Patriarkatu apurtzea, hori baita gure erronka pentsamolde aldatzean, jasotzen dugu kriston bronka, guk ez gara izinduko, bukatu da gure borrota guztian gara berdinak, horregatik egin borroka.